AP8 autobidea erabat itxita dagoelako Zaldibar parean. Segurtasun sailak berri eman digunez, mendi magalaren zati bat behera etorri da, eta erabat itxi dute, esan bezala Zaldibar pare horretan AP8 autobidea. Segurtasun sailak adierazi digunez, oraindik ez dakite, pertsonaren bat harrapatuta gelditu den edo ez inguru horretan, lanin egun da, derrepente, ba, llamada bat, jasona bat, bueno, lehenengo eta behin, WhatsAppak, izaten da, kuarrian, ba, Ermun, autopista mendixi jauzi da, eta zaten da, bueno, pues, mendixi jauzi da, ibi herri egun, da, enotzen kaso hondik egin. Eta handik ordu erdire edo lan, amak deitu izten, bost erdi aldera, eta ja, jazta, piztu jaten bombili, eta zan da, ahi ba, haitxe. Arratsalde partean, lauak aldea hola izango zen, lauak, igual bostak aldea, ikusi genuen Twitterren, bueno, SOS deiaken txio bat, aipatzen zuena, hori, lurjauzi bat izan zela Zaldibarren, eta bi pertsonaren bila, zebiltzala. Uztot, WhatsApp mezuren bat heldu zitzaidala, eta gero hasi nintzen bai Twitterren eta olako albisteetan begira, eta ikusi nuen nola ba, zabortegia jauzi gintzen, eta nola autopista moztuta zegoela. Eta neuen ama ba, bere lankide danakin, ba, azken baten pasa-pasa indea, lankidipe bai, azken nire etxipean biherra inde da, orduan asko kezautze behen, eta ba, orduan ezaztien. Ze pasau zen, ba hoxe, berte deuru jauzi zela, eta haitxe eta beste bat falta zila. Aziran pentsetan zela jente geixa falta zela, eta azkenin haitxe eta beste bat zila. Hola, bizkat, memoria zorroztuz edo, agintariek bereziki garrantzia ematen ziotela autobidearen itxierari, ez? Horrek sortu zula hasieran mugimendu asko, ez? Ikusten nituan, bai suhiltzaileak, bai larrialdietako langileak, bai kamioiak ere goratzen ditu ja, eta uste dut eskadorak ere zerela ja ordurako, ba bizkat, ez dakite, bai langilea bilatzen eta lanetan zerela. Eta goratzen dut gau ezela dena eta gutxi ikusten zala, baina holako ba bueno, suhiltzaileen eta kamioien pirulo laranja horiek ikusten zirala eta argi mordua eta bueno, ba zarata eta jendia gora eta bera. Gero bakizute guk edizioare ja itxi behar izaten dugu. Orduan bueno, nuztet egun hortan horrekin itxi genula, ba bi langile zeudela desagertuta, bila zebiltzala. Hasiera nik nauken esperantzi nauken, bizik agertzeko, nik zaten terremotutan da azken baten jentie agertzen da egun eta etxe baten azpixen o ez da eta etxe txabola neuen, ez? Igual agertuko da, baina gero ja emergentzietako gabeko 10 aldera zaskuen ez eukitzeko esperantza ikan ezagulaino biziketa. Da, ba, bueno. Azkenengo golpi esaten dena, ez? Esatotzu eta undi dutxe da. Iruipena okat goiz hortan jabetu ginela benetan albistea oso potoloa zela, ez? Gertatzen ari zena oso potoloa zela. Batetik amiantoa agertu zelako, bestetik zabortegi bat bera etortzeak esan nahi duenagatik, ba, ingurumenaren impactoaren aldetik, horrek ekarri ditzaken ondorioak eta bar. Bueno, ez genuen amaketanik ez genuen lorik, gadozun, da umipe zozen notau ban, azken baten, eta gaba oso txarra. Urrengo uninkaro, ama be hemen hauen, eze bezauken hemen, da markina juginen arratzaldien gauza batzun bile eta hola, baina pixkat zombi baten modun esaten dena. Ez genuen, ez ginen konstiente ondiko zepazetan, ez genuen sinisten zepazetezan. Ez genuen sinisten. Gauza, gure bizitzatik eta izkun, derrepente. Osa, bizi normal batetik, derrepente eta izkun, eta buskaten la vida, esaten dena. Suhiltzailea lanean egon zirela, gelditu behar zutela, nola ezin zidan sartu amiantu zeholako, eta bueno, ba, ikusten ari ginen, ba, honek dimentsio potoloa eta ari zala hartzen, eta gauzak ez zirela argi, ez da
bueno, ba, funtzionamenturako, ez da arreskate lanetarako. Hasieran izan zin paroi asko, denpora asko gonsan gelditxute. Baina, ba, geinkigun bizik ezagu zela. Osik, orduan nik esatena, bueno, behintze topado, osa, beste inori espazeti ez ebe, eta topado itxizela, itxita Joakin. Azken baten ez gendu nahi be, beste non horri zoze paseti, barriro jausteko arrisku zauen, peligru zauen, orduan. Baina, bai, gogorra da, ez atotzu ningatu inda. Eta zatzu, jo, baina, zeba, esplikau zeba gatu dan. Da, bueno, esplikatotzu eta ez atotzu naz konformauen bihar, ez, bizkat. Eta hasi ginen bereziki ikusten baitare zenolako desajusteak egon ziren gobernuaren barruan bertan, ez? Aipatu duzunagatik, ez? Bilaketa egiteko garaian joatea berez herrizaingo saia koordinatzen duen ekipoa jakin gabe zabortegi horretan gai arriskutsuak zeudela amiantoa bezala, guztiz harrigarria da eta erakusten du baita ere pixka bat hasieratik gai honetan Jaurlaritzak eduki zuen improvisazio maila, ez? Bagenekigun Oletxeko baserriko bizilagunak kanporatuak izan zirela, zegoen arriskuan gaitik. Bagenekigun Etxebarriko baserrikoak arriskuan zeudela, ze, karo, bertan ez genekigun guzti zabor multzo handi hori bertan beruz jarraituko zuen edo bertan geratuko zen. Orduan, zeren eolako arriskua, gero bagenekigun ura bertako iturburutu batetik zetorrela Etxebarriko baserria. Orduan hori ez erateko esan ziela, gero, bueno, hainbeste arrisku egon ziren eta baita ere gero hasi izan kea eta sutea piztu zen, hala ere gero eguna joan aurrera sute hori gero eta handiago zen eta keia altzen zen urrengo egunetan leku guztietara, bai Eitzan, bai Ermuan, bai Eibarren. Esan izkuen, ez ikusi, ez telebizinorik, ez periodiko lehidu, ez ezebez, azken baten kalte ingotzue. Eta hasieran hoxien genuen, ez genuen ezebe ikusten, oza, piztu bez telebizinue. Oza, ezke, igual telea erixu ipini, eta haitzen izen entzute zen unien, barru buelta mototzuen, orduan, ezke piztu bez. Desagertuta dagoen gizonetako bat Alberto Sololuze da, 62 urtekoa. Kamioien pisua kontrolatzen lan egiten zuen. Eibartzarra izatez, Markinan bizi da aspalditik. Bigarren desagertua Joakin izeneko langilea da. Facebooken ikustu osoz, dejales ahí, si ya están muertos, dejales ahí, que total, están como si estuviera en un cementerio. Gentik idatzi txitxuela gauzak, eta eskesan itxotzue, ez lehidu, ez behitxu, eta ez datuzuna, ja, vale, pero es mi padre, oza, nik ez tonai basura hartin egotia, eta ez tau merezi hor egotiek. Prentsa orokorrean eta edabide dexente ari ginen piskat agerian usten berterren funtzio horietan zeuden ilun guztiak, ez? Itzal guztiak eta irregularidadeak. Eta aldi berean, horren aurrean zeon gobernu bat esango genuke mutu. Gusten genduen inok ez zeukala inungo erantzunik. Hori alde batetik, instituziotatik ikusten genduen nora ezean zebitzatela, eta baita ere, ez gendula udalaren gertutasunik somatzen. Ni guztet olatu bat izan zela beraien txatere, olatu hori haunditzen eta zitzen joan zen, eta ni guztet hauek jabetu zirenerako olatu horren indarra pentsatzen dut ia asteburua pasata harrapatu ziela. Familiak beraiek azaldu zuten kezka publikoa zen abandonatuta sentitzen zirela, ez? Abandonatuta, gobernuko inor etxela jarri aurrekin harremanetan, etxekitela bilaketa lanen nundik norakoa, etxekitela nundik norako horren arrazoia. Lehenengo egunetan ezin ipini guaz kontaktuen ez. Kontaktun guaz emergentzietak uke ondia, beti. Nik uste dut guk behar bat sentitu genuela, garai horretan, momentu horretan
gure iritzia emateko, zer gertatzen ari zen hemen inguruan adierazteko, eta hori, pues, bueno, ba, inguruko Euskal Herria izateko, hemen zer gertatzen ari zen, eta nola bizitzen ari ginen hau. Otsailen 10ean hortan astelena zela, eta gu eukin genuen batzar bat Eitzako soziedadean, Estefania Beltrandere eta Arriolakin, Iñaki Arriolakin eukin genuen, da gero, bueno, ingeniero batzuk eta holan, eta eukin genuen batzarra berzelan jumi ban aurrera asuntuek, zelan inbiben, ez azken baten, ze proiektu zauen, Joakin eta Itxitopetako, bapi familiak eukin genuen eurekin. Ni uste eta hauteskundetara deitzeko asmo hori jakinan zala, osea, egun horietan eroriko zala, bai, hor, zalantza zen, nola eragiten nahi izan, nola eragingo zuen, Zaldibarrek eta Zaldibarren kudeaketaren inguruan zauden zalantza horiek Jaurlaritzaren agenda politikoan, ez? Agerraldi hori izan zen nolabait, pixkat, adierazin nahi izateko normaltasuna, benetan normaltasunik etzegoen momentu batean, ez? Gutzako esan, ez da goza politiko bat, gutzako izan da, nintzako izan da nire itxe, orduan, ni nahi naba nire itxea hortik atatia. Eta beste danak ez dut importa. Osea, benetan esatot, momentu hortan, ni nahi naba nazan itxe topau eta listo. Da, listo. Horrek genetako, ez dakit, helburua zan, pixkat, zabortegiko, ez dakit hori zen, baina zabortegiko albiste guztiak pixkate tapatzea edo alde batean jartzea. Bide batez, Iñigo Urkullu gero egin zuen agerraldia hauteskundeetara deitzeko, gai honetaz galdetu zitzaionean nahiko erantzun arraroak egin zituen, ez? Pixkate nabari zitzaion tensioa gai horrekiko, kazetariek galdera intzioten kazetariekiko harrera eretzan ona izan, osea, ni uste pixkat horrek ere atentzioa ematen zuela, eta horrek agerian usten zuen Jaurlaritzaren barruan gai honetan eta gai honekiko zegoen deserosotasuna, ez? Hasieran egunero jute ginen, ez pasan bi egunetik behin egunero jute nintzen ara. Eta nahi naban, ezkiz nintzako zen aitxen urran egoteko leku bakarra, da behitxuz leku zatardan, eh? Osa, nik alizen banaban zozein, balia ez da, osa, ibiliko nintzen, baina eskezina ban eze behin. Eta etxera zartu horretik, gumiek ez ikusteko triste zau ezela, pues, alda nahi. Manifestazio oso irekiak izan ziren, oso zabalak, espektro politiko guztietako jendea zegoen bertan, herritar mordoa, astelen bat izateko, eta benetan orduan irudikatu nuen hau jendia oso azer zegoela eta zerbait potolua zala. Eta bueno, hemen azkenean honek ez dira harri oso handiak, danok ezautzen gara. Barina jauna oso pertsona ezaguna da Eibarre eta inguru honetan. Arriola jauna zer esanik ez. Eta noski hor dauden konexio guzti horiek nik usteok jendeak ezagutzen zitzula. Hasiera baten kistona morru nauken, zehatxi pasau zen, ez? Esaten aban, zehatxi pasau da hau da nire itxe ez da oin hemen, zoze pasau da. Orduan, karoz, guri ez tozkoen informazio egin moten, ze pasau da nez ezebe, zinope ez dakigu. Ba jauzi inda eta ikusiko da. Zatozu, zein eken duzte nire itxe bat ematek kendu izte. Ez da hil gaixik egon dalak o berak zozin da belako, ez. Ez da hil mendixe zinmaz jauzi dalako, ez. Osa, nik laru dauket hori. Nire etxe erun iztie, ez da berajun. Gogoratzen naiz, atera genula erreportaje bat, pixkat adieraziz, mai politikoan eta ekonomikoaren artean zeuden loturak, ez? Barinagaren eta Arriolaren artean, eta Arriolaren sailaren artean pertsona bakoitza ze paper jokatu zezakeen. Arriolaren idazkaria izan zen Barinagaren enpresa berterreko kide momentu batzutan, eta bar, ez? Orduan, bueno, hori denaia gizarteak ere bazekin, eta hemen herriak
ahondi xamarra dira, baina denak ezagutzen dira, eta jendeak bazekin. Gogoan dute Arriolari galdetu ziotela El Correon, aber Barinaga ezagutzen zuen, eta esan zuen, bueno, ezagutzen dut, kafe bat hartu dezaket berarekin, baina bueno, pizkat garrantzia kenduz bezala, ez? Ba, beste asko bezala, ez? Baina jendeak bazekin, Barinagak eta Arriolak, kafeak, kopak eta bestelakoak hartzen zituztela elkarrekin, ez? Bai, bueno, Arrakalan berri izan genuenean, ulertu genduan, bueno, bazerela jauzi baino lehen, bazeola zerbait mugitzen eta orduan bazekitela bai gutxienez jabeak eta agian baita Eusko Jaurlaritzan bazekitela arazoak zeudela bertan. Eta hala ere, gerora ikusi dugu informazioa, nola hala ere jarraitu zuten kamioiak sartzen eta jarraitu zuten lanean. Arrakala hoien inguruan berterrek bera kontrol sistema bat jarri zuela martxan, ingeniaritza enpresa batzuk kontratatu zituztela, eta ingeniaritza enpresa horiek ohartarazi zioten berterri kontuz, ze hau ezegonkorra da eta erori daiteke. Eta jakinda ere erori zitekela berterrek bere langilei agindu zien jarraitzeko lanean hor. Guk ez genkigun ezebez Arrakalak, ezebez. Azken batean, ni, ba, abere nintzen etxin bizi eta nire etxek biherra gaitxik ez duzten berra etxen. Osa, bere biherra zen berana, nire biherra niri. Gu egote ginen, familixan, egote ginen, ba, familia arteko komentarizuk eitzen, eta nire amai bestutzen ezebe komentau. Azken batean nire etxek baskulan itxean biherra, bere txagolan sartzen eta pesajien. Eta listo, nire etxe gora ezaguten. Otzaien amabixen, juntau ginen lehen dakarixaz eta gero konsejerukin bebai, Astreleneko barriñek, Estefania eta Iñaki Arriola, eta hon ginen Zaldibarko udaletxien ingenun ba, batzar bat, bi familixokin, eta amaitxo zanin, ba, danok etxera barriro. Osa, ezan nigon, karo, ondiko ezauen plan bat ezaten dana zein bida, beno, hori ingenieruk eta espliketa eskuen, eta euki genuen harremana, ba, bestera batea izen zen hortik aurrera, eta, ba, karo, azken batean, danok gure iritzi ximo genuen, ez? Bakoitzak ze nahi ban, zerrez bat nahi, eta, bueno, ba, respetau azalkarri, ba, bestera batera, hortik aurrera, bai. Jaurlaritzaren estrategia juridikoa, eta politikoa izan zen gertatutakoaren ardura zuzenean enpresari egoztea. Esatea, enpresak eskutatzen ari zitzaiola informazioa, edo etxela behar bezala laguntzen ari, Arrakalak gertatu zirenean etxiola jakinerazi. Otsailaren 14ean goizean ba esan ziguten justo bando baten bidez edo albisteen bidez bueno, gomendatzen zutela ez jatea bertako inguruko barazkia, bai, eitza ermua Eibar ingurutako barazkia. Kozu, ze gabitza jaten, kutsatuta dago guztia hau. Jendeak bazuen kezka bat, baina Jaurlaritzak egun hortar arte, ostiral hortar arte, otsailaren 14 arte aritu zen etengabe esaten, lasaitasuna, parametro guztiak normal daude, dena normal dago, kezkari gabe ibili, eta bar, eta bat batean, ostiralean, goizean, esaten du, debekatzen die, baserritarrei eta nekazariei, bueno, zeak saltzea, produktua saltzea, eta gero iluntzean, eta hori bai izan zen beste mugarri bat honetan, jarrizu nolabait alarma egoeran baiara hau, ez? Ermua, Zaldibar eta Eibar, ez? Alarma egoeran zergatik, ba, bueno, esan zidelako dioksina maila oso altuak zeudela, oso altuak, eta beraz eskatu zion jendeari etxetik ez ateratzeko. Horre, derrepente izan zen, ba hori, sekulako bombazoa, eta Itxibar genduela, bai lehiuak, hobeto gero eta denbora gutxiagoan kalean, hobeto maskareiak erabiltzea, bueno, hainbat gauza, ez da? Inauteriak suspendidu zituzten Ermuan eta Eibarren, futbol partidua suspendidu, eta, bueno, ba, zenbat gauza gehiago daude zabortegi honetan, ez dakiguna. Larun bat horretan
Bueno, nik uste nahiko edizio zabala egiten ari ginen Zaldibarrekin, batetikan protestak zeudelako herrietan, protesta oso ikusgarria, jendea maskarekin, Jaurlaritzaren agindua etxetik ez ateratzeko, dioksinen maila disparatu hori eta bar. Eta gero gainera, geneukan pizkar reservan informazio bat oso importantea, garraiolari batena, esaten txiguna zabortegi horretan, bera hainbat urtetan pasazula bertan eta zabortegi horretan beti botazula dena inungo kontroli gabe, dena nazita eta bar, ez? Basura ekarri, balakin direto kargau kamiona eta dena direto bertero. Osea, inungo reziklaui eta ez inungo ezer ingabe. Da, entortzen zana, Bidoia korrosiboekin, inflamabliak, osea, danetik. Audioa entzune ban, eta gero notizia irakurri, eta erabat pentsatu nuena izan zen, bueno, bai estatzen ziela batzu genitxun susmoak. Ezta? Zala lekuko bat, zuzeneko lekuko bat, bertan juten zala, eta esaten zuenarekin, manik usto neri eta jende gehiengoari sinesgarritasun osoa ematen ziola. Baina bereziki deitzen nik ez dekin adibidez deitzen ziotela zulo beltza edo alakua, ez, zabortegi honi, ez? Eta horrek harritu ninduan, baina pentsatzen duena, baina oraindik ere beltzagoa da hemen dagoen guztia. Gu pasaugu abuztura arte kalbarixo bat. Tegiz izan, no? Haitzen gorputzeto podo benetik, kriston tranquilidadi hartugu, ni bintzet ja loitzen hasinaz, ama ba, bueno, beste gauza bada, ez, azken baten bere biziko pareji jugako. Egunero akordate gaurekin, ose, egunero. Nire amak ez datozte, nune hongo da, ose, topaukete dabe, Joakin. Nire amak ez dauke beste iburu, ose, momentu honetan haitxe agertut egon, berantzako eske pizien. Egunen baten, ba, espero topatia alkarraz da esatia, betxu, ze pasau Joakun eta hori dana, baina momentun, ba, eske situazioa ez da hori. Gogorra da, situazio gogorra. Da eurentzako, ezin dut imagino. Ba, azken baten, nire etxeta Joakin izan die, dos biktimas. Bi biktima. Orduan, ba, espero dugu, da beste familixipa askotan esan dau, azken baten oin pasau danaz, ez, oin dela, bueno, urte bete pasau danaz, ikestia eta barriro hori ez da isela pasau inoen.